Euskarazko musika tresnen familia oso zabala da, zabala bezain ugaria. Era askotako aldira, soinu harrigarria dituztenak, divertigarriak, bitxiak, soinu magikoen mundua da. Esaten du, soinua kolpe, astintze edo marruskaduren bidez sortzen dela. Oh, ea? Horrela. Ez ez da horrela igurtzi beharko beste, ai, honekin, egira, eh? Soinu magikoa. Imaginatzen ze zoragarria izan behar den guzti hauek jotzen jakitea. Txin. Ah, hemen, kaxa. Partze bikoitza duen musika tresna. Behekaldean duen soka edo bordoiari esker, soinu bikoitza egiten du. Oh, ea! Eman! Tore, zan. Bomboa! Bomboa! Partze bikoitza duen neurri handiko musika tresna. Soinu grabeak egiten ditu. Tontomak! Hauek dira tontomak. Eukiditzakete partxe bat goian edo bi. Eta soinu desberdina daukate, afinazio desberdina. Zer, probatu nahi duzue? Bueno, dagoeneko batzuk probatu ditugu. Kaxa, bomboa, txindatak, trianguloa... Ba, oso ondo hori da gauzak probatu behar dira instrumentuak, soinu desberdinak, eta gero haien artean, melodiak eta erritmoak egin. Hori da musikaren gauza polita. Mm-hmm. Eta han, timbalak dauzkagu. Ezagutu nahi dituzue? Jakina! Guazen. Hauek timbalak dira? Lapiko albiru dite? Bai, itxura hori daukate, baina ez, timbalak dira. Deitu. Hemen gainean badukate partxe bat, eta behan daukate esfera erdiko erresonantzia kasa handi bat. Eta horrek egiten duena da soinua gorantza igo. Eta gauza garrantzitsu bat daukate, timbalak afinatu egiten dira. Afinatu? Bai, hemen behan badukate pedal batzuk eta pedalarekin egiten duguna da, timbala afinatu soinuak aldatu. Beitu. Eta, hau zer abiltzen da, jotzeko! Bale. Zuzorio desberdina. Hori da, mazekin egiten duguna da, timbala jo eta soinu desberdinak ateratzen ditugu. Baina, soinu egokiena da, hemen eskinatxoan, hor da, soinu oberena ateratzen dugun tokia. Metalofonoak dira, metal, metala eta fonoa, soinua. Eta hau, vibrafonoa da eta hau, lira. Eta hauek ere soinuarekin badaukate desberdintasunak. Adibidez, horrela jotzen badut, soinu laburra da, baina pedala zapalduaz soinu luzea lortzen dugu. Ui, kanpaino dura du! Kampaina, soinua, orduan, kampaifonoa izango da. Hori da. Berriro.
egurrezko instrumentua. Silo, esan nahi du, egurra eta fono, soinua. Eta da, silofonoa, eta egiten ditu, soinu laburtxo. Probatu. Eta hemen, marimba daukagu. Egurrezkoa ere da, oso handia da, silofonoa, baino askoz handiagoa, eta egiten duena da, soinu grabeagoak dauzka eta registro handiagoa dauka. Probatu. Eta baita beste aukera bat dauka, eta gauza oso interesgarria da, esku bakoitzean bi baketekin jo daiteke. Pizkat liosoa da, baina posible da. Erabakita, perkusioa ikasiko dut.